Dakizunez, Getxoko udalak Getxoko kulturretzearen bitartez hainbat deialdi jarri dauz martxan, azken urteotan kultura sektorea suspertu eta proiektu artistikoen sorrera sustatzeko asmotan. Orain beste urrats bat emoteko asmotan, Musikebarrik arte eszenikoetako proiektuak koproduzitzen hasiko da. Euskal konpainien eta kolektiboen proposamen artistikoen aldeko apustu eginez. Getxoko udalarentzat oso pozgarria da holango ekimenak abiaraztea. Gure sormen sektorearen aldeko egiten dan lana agerian geratzen dalako eta gure kultura sektorearen lanari balioa emoten dautzagulako. Gure helburua ez da bakarrik besaulki hoiek betetzea, baizik eta kultur sektore osoan lan egitea zuzenean eta bestelako laguntzen bitartez. Horretarako, ondo aipatutako moduan, deialdi bidez eta zuzeneko ekintza bidez, sorkuntza, ikerketa, mediazioa, exhibizioa eta kultur baliokate osoaren arloetan ari gara lanean. Obra hontan, Joixan Artze hor da, iparraldeko eta hegoaldeko ahoz-ahozko kantuak baita ere hor izanen dira, baita ere Bernard Manciet, ez da hain ezaguna, baina han Gaskoinean, Frantzian, haunenetarik bat da, hor izanen da baita ere Gerra Zimluka, Lorca, San Juan de la Cruz, Teresa de Ávila, eta horako kompainiarekin joanen gira gure bideetan bihotz-bihotzetik.